Suárez Garai gaur berri zen, urteko lehenengo garaipena, imaginatzen urte orokor gogor bat izan dakeo, ba, pozik egon behar zehala horrelako garaipen bat lortzeko, ez? Bai, hori da, bueno, azkenean, aldudan forma honenean iristea nahi nuen, eta dirudien ez ondo nabil oraindik eta gogoekin nenbilen ja Euskadin berriz korritzeko. Zirkuito nahiko baikerra, zuretzat mountain bikerra zehala, ba, aproposena, ez? Bai, goizean buelta bat eman dut eta oso posibilitu naz, pilo bat batxe eta pilo bat teknikoa zen eta oso gustora ibili naiz. Erra, zira zidezu gainera, distantzia handia hartuta. Bueno, hasiera nahiko apretatu du, baina bera erori da eta pasatu ahal izan diot eta gero ja ba, topera joan naiz ahalik eta denbora gehien ateratzeko. Eskerrik asko, Paula, zorionak. Ni esker.